Itxitut begiak ta irentxi dut malkoa. Itxitut begiak ta ez esan inora ez banoa. Ordu beterako kuerda auki behar da. Horren interesgarria kuerda. Bata hori, ikusten bo ez dagoela kuerdarik. Zuek, ara, hola, agurtuko zaituzte zuele lehengo, zuzeneko aprestatzera fama zinatu moduan, eta eroia zuek bidatu gunaz, eta ez banaz gogoratzen desende, baina gu, familiaren dut. Ja. Hori da. Txitut begiak ta ez esan inora ez banoa. Zer nondik etorriko zaren, oraindik ez da. Arratsaldeon danoi, musikak, kantuek eta dantzak Euskal Herrian beti izan dute presentzia. Esaera zar batek dio, kantatzen duen herri bat ez dela inoiz hiliko eta gureare antzerako bidetik doala esan dezakegu. Arizmendi ikastolaren batu ziklo berriaren PROI metodologiaren barne antolatutako saioa duzue hau, zuzenean egiten ari garena, Aretxaboletan, UESik duen fakultatetik, kampusetik, IKoko kampusetik, justu ere, eta IKoko lagunak inguratuta gaude. Kameratan berari daude, realizazioan berari daude baita ere, eta gurekin dira, nola ez, Arizmendi ikastolako antolatzaileak izan ere PROI eta batu Arizmendi ikastola martxan jarritako metodologia dira. Hori esan da, ni Gorka Etxabe Otadui nauzue, gurasoa, eta guraso moduan egongo naiz hemen, eta ni neu gaurko honetan aurkezteko prest, hemen ditugun solaskide guztiak aurkezteko prest. Gaurkoan kantagintzaz arituko gara, musikaz, atzoko, gaurko eta etorkizuneko euskal doinuez, tradiziotik hasi eta modernitateraino. Atzotik gaur egungo ibilbidea egingo dugu edo saiatuko gara behintzat. Eta horretarako solasaldi honetan, musikaz eta tendentziez askoak iten lau lagun batu ditugu, laurak ere aktibo gaur egun musika taldeetan eta hori esek aurkeztuko dizkizuet berehala. Bueno, eskumatik hasiko naiz. Eider Saez, abeslaria, Nogen taldeko abeslaria, 2016 urtetik, eta gaur egun arte, taldeko kide. Hoi da. Arratsaldeon. Esker. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Gure nire aldamenean, Ale Zirazuzta, bera ere gitarra jolea, Nogen taldean, zeu ere hasieratik proiektu horretan, arratsaldeon eta ongi etorri. Berdin, esker. Eskerrean, neure albo-alboan, Aritz Mendiola Arrantza. Arratsaldeon, Aritz. Zeure kurrikuluna luziago da, Bizkaitarra zara, Gautegi Sarteagakoa. Ezagun egin zinen Goazenen gari papera egin zenuenetik, gutxi gora bera, 3 urtez izan zinean bertan, Goazenen. Eta gerora Laukatu musika talde Gernikarrean aritutakoa zara, eta orain STR proiektuan. STR-en, bai. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eta azkenik Xabier Bengoa. Xabier, arratsaldeon, zu gitarra jolea zara, eta zure proiektuak asko izan dira. Oxabi, Dientes de Luna, Revolta Permanent, Zirkinik Bez, STR, eta Laukatu. Hortan ere, azkenengo bi proiektu horietan, elkarrekin. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, laurak aurkeztuta, esan behar dizuegu, zuzenean, saioa jarraitzeko aukera ere baduzuela. Arizmendi ikastolak berak, Arizmendi ikastolaren kanaletik zuzenean emititzen ari bai gara, eta baita ere, tulankide.com/eus kanaletik ere zuzenean ikusteko aukera izango duzue.
gogoan izan, zuen iritziak, ekarpenak egin ditzakezuela, eta horretarako gure lankide den Miriam Talavera izango dugu gurekin. Mirianek koordinatuko ditu eskaera horiek guztiak, ekarpen horiek guztiak, galderak, eta halaxe Mirianek jaso bezain pronto gure solaskideekin partekatu ahal izango ditugu. Hori esan da, nik uste sarrera osatu dugula, orain geratzen zaiguna da musika pizka bat entzutea, eta musika Nogen taldearen bideoklip bat aukeratu dugu, eta baita ere STR taldearen beste bideoklipak. Beraz, hasi aurretik, solasaldian hasi aurretik, ikus dezagun eta goza dezagun bi bideoklip hauekin. Intro, Listo. Kanpoan itxerongo dut amaitu arte, haizea sentitu nahi dut eta nola dantzatzen duen, denbora sentitu baino, balio ez dara kantu honek, azten ez dela inoiz bukatuko, etxe bat eraiki hiru. Horre egingo dugu beraz, bi bideoklip ikusi ditugu, oso estelako estiloa, gainera, Nogen eta STR, eraba desberdina, bueno, une honetako bi musika talderen musika oso berezia. 11 eta 14 urte bitarteko neska mutikoen eta nerabei begira jarriko gara, hasteko gaurko mahai inguru honetan, eta ikuspegi orokorretik, dimentsio hortatik, saiatuko gara beraiengana iristen, interesa pizten dugun. Uste duzue, Eider, zurekin hasiko naz, eta gero olako errondak egingo ditugu, oso logikoak. Neska bakarra, zuri lehenengo galdera. Gaztetxoen musika zaletasunak, euskal musikan, pisurik izan baduela, uste duzu, Eider?
Nik uste baietz, ez? Azkenen adintarte... nik esango nuke musika ez dela adintarte bakoitzeko entzuten. Hau da, ez da adintarte batea zuzendutako musika. Zentzu batzutan bai, baina nik uste, bueno, ni behintzat txikien nintzenen nire gurasoengandik jasotako influentzik baita asko entzuten ditun, eta noski horrek baita influentzia do nire laguntalen entzuten deguna, eta nik uste bakoitza bere ekarpenak egiten ditula, eta gaztetxok entzuten duten musika nolabait entzune dela eta badaukela nolabaiteko pixue gure gizarten, eta euskal musikan baita. Zuen proiektuak, Alex, esango zenuke, iristen direla. Proiektu musikalak iristen dira adintarte horietara, gaztetxoengana. Bai, dudik gabe. Guk, eduki ditugu kontzertuak lehenengo 10 filatan, ez dakit, adintartea, ez dakit, 20 urteta itxiko zen. Eta bai, iritsi gera dudik gabe. Gero egia da, bastante zalea gera Spotifyen eta pixkat estadistika behiratzeko. Hor markatze izkizu, jakin dezatzen gutxi gora bera tiro honen joazen. Eta Spotify adibidez ez du markatzen horren adin txikikoak, hor sorprendentemente badago jende zaharragokoan igotzen da tabla hori. Orduan, nik uste esango nukena da, adin txikikoek gehiago azaltzen dutela beraien pasio hori edo prestoago agertzen diala lehenengo filan jartzeko, edo zuri zerbait esateko, edo argazkia eskatzeko, edo dena delakoa. Eta gian teknologia berrikin ere ohitura gehiago dute, ez? Ikari, galdera berdina, hoi barkatu. Hori da. Pasetan jat, bai. Gaztetxoen musika saletasunak, euskal musikan zuretzat pisurik baldu? Bai. Zuen proiektuan adibidez, pisurik badu? Bai, klaro, bai, eta gainera jakin je olako, bueno, gupe estadistikak eta lan guztiak asko ikusti, bai, eta ekotan gara ikusten, eta egize da, gaztiek gehiago entzuten da bela olako musiki, eta bai, kultura badagoela bai, gaztieri errez hau saltzen jake, trapa edo regetoi edo loko zeuzer, eta kanpotia torrena gehien bat izaten da. Orduan guk gure gendu nehin da, horreri gaztieri emon zeuzelan euskal produktu bat bebai, baina bebai trapa egiten edo olako gauzak egiten, eta klaro dekola pixue, klaro dekola. Eure die gero azken baten egingo da benak. Etorkizuneko kontsumitzaile izango direnak, kontzertuetara joango direnak. Hori da. Prentza beratz, garrantzitsua dira. Bai, totalmente, ni ados nago aritek esan da benagaz. Gainera, ez dakizan izaten da, baina gaztienak izaten dire abilenak edo espabilauenak, eta sare sozialetan bai aktiboen egoten direnak, eta azkenien igerritzen da, gube bai impacto bastante dekogu sare sozialetan, nahi dugulako bai, jentiek akitxe guk zerritzen dugulen hori dena, eta ikusten da asko bai, gaztien artien, ikusten da franja horretan bai jente asko mugitzen dela. Eta aktiboak direz, konpartituten da bez geuzak, eta oso dinamika politxak. Nik uste hor, streamingen asuntotan eta holan asko zerreztasun handitza badeke laurek, eta orden olako musiki bai urentzako errezagoa da konsumitzeko. Streamerrak. Hori. Zuzenean, aipatu dituzun bi musika estilo horiek gainera, oso presente daude, ez? Oso presente daude, bai. Herri kantuen transmisiorik baldago belaunalditik belaunaldira, zure lehen aipatu duzu Eider, oso zaldi borobila, zure gurasoen musikak, nolabait zu ere, harrapatu zintuela, ez? Nik uste, guain Euskal Herria behintzat euskal musika idela iristen genero berrik, adibidez, zuek egiten dezuena nahiko berria da. Eta nik uste bi gauza daukatela kabida, ez? Hau da, belaunaldi transmititzen den musika hori, adibidez, horren ez ikusten itoiz, edo negu gorriak, eta gero, balantzatzen da nolabait, korronte berrikin. Orduan nik uste bi gauza daukatela kabida, musikan orokorren eta euskal musikan baita. Nik ere, enaiz inungoko espertoa nuke jakingo esate, baina espertoak agian gehiago da kaso pertsonala zitzein da, bai esango nuke, nire etxean gutxinez eman dela, eta esango nuke jarraituko dela ematen. Hortik aurrerakoa, nor bezakit, etxe bakoitzean imaginatzen gauza diferenteak egongo diela. Zue genero berri egin duzue, baina, ez dakit zuek ere edaten dozuen, ez? Bai, zinotik. Bai, asko ganera. Nik asko jandota diez itoitzen Ezekiel diskoa entzun dut ez dakizema biderrez, amak asko entzuten balako bai, akelarra asko entzun dut bai, eta oso afan nahi zena horlako musikara bai, azken baten etxetik entzun dutelako. Eta gero laukatun, de hecho, guk hortik ataratzen dugu. Musika tradizional dugu. Hortik ataratzen dugu gure referentiek, baina gero bai egiz da, olako musiki itxerakoan bai,
bale bai, dekozuz referente internazional hauak, baina gero bertako musikoa bai ikusten zuz eta entzute zuz, eta gero azken baten hori bai refleje bitzen da gure musikan, euskal musikan, dio. Hori da, gugu bai gure etxean beti egon da kultura hori bertoko musiki konsumi utekona, eta azken finean horre bai indosku, bueno, dana azken finean ze guk hortik ikasi dugu, eta bai izango nabean, igual, laukatuko proiektuen gia igertzen dela hori irabazi dugu zen euskal rasgoak, eta bai aran dabe nik esango notzun bai STR bai ikusten direla horrek rasgoak. Aipatzen baitut bi izen bai honetan, Mikel Laboa edo Benito Lertxundi, ez? Telebista beste aldean streaming hau ikusten ari den askok, seguru aski ezagutu ere ez ditu egingo. Nortzuk diren ere ez dute jakingo. Zuentzat, Mikel Laboa eta Benito Lertxundi izan dira erreferente, zuen txikitako erreferente agian ez, baina, bueno, ezagutu dituzue, entzun duzue. Bai, eta nik espero dut hemen entzuten ari denak baita jakitea, eta ez alin badakitea behintzat bilatzea, eta esan nahi dut, nik uste dut gustatzen zaizun musikaz aparte, edo egunerokotasunen entzuten duzun musikaz aparte, aberasgarria dela beti ere jakitea aurretik zer egondan, eta pixkat gauza guzti nundi datozen, ez? Orduan, Mikel Laboa edo Benito Lertxundi berek zein dien ez jakitea zer suposatu duten euskal musikantzako eta zer egin duten, hori ez jakitea, bueno, nik konbidatuko nuke ez dakina behiratzea. Delitoa ez, baina egia. Bai, ez dakit, bai, ez jakintasune, osea, nik uste aberasgarria la gutxinez jakitea eta entzutea. Behartu ez dugu inor behartuko zer. Ez, bakoitza librean. Jak esan dugun jende gazte hau abila dela eta gu baino abilago dela streamingetan eta teknologiarekin, hartu dezatela gero mobila eta momentu baten bidatuko. Igual haitxek eta amak hartzi. Hori da. Gaur egun kotxetan ja ez dago zeak sartzeko orduan hori asko batzen, nahi da. Bluetooth jarri eta pum. Hori da. Aita, haitxi Bluetooth jarri batzut. Hori da. Edo motan be, zuek ere, bueno, Aiderrek aipatzen zuen aritik, ez? Bai, guztiz adoz, esan dauenagaz. Bintzete hori, gure esan partetik bai, nik uste gure esak bai asko enkargetan direla eurek hori bai erakustiegaz, euren semieri eta dena, bai, bueno, gaztien partetik apurbe gehiago jarritxe igual bai, lortu alda. Nik uste super garrantzitsu dela, bai, holako referentiek eukitzi eta gaztiek eukitzi supera berazgarri zeda eurentzate, bai. Bai. Arlo pertsonalean, zuek, zein izan da zuen iturri, oso gazteak zarete esan behar neban, gazteagoa zinetenean, bueno, agian 11-12 urte zenituztenean, referenteak bazen dituzten? Referenteak, euskaldunek? Euskaldunek edo, bai, bueno, euskal kantan oinarritzen den eta kantagintza sari garenez, euskaldunak, bai. Ni goratzen naiz, nire eta musika talde baten jotzen zuen, eta bere taldekide bat Benito Lertxundikin batea ibiltzen zen, eta orduan Benito Lertxundi nahiko kontzertutan ibili naiz. Eta erreferente bezala, euskal kantagintzan, Kentzazpi nahi pioa gustatzen zaiten, nik uste nire generazioa pixkat hortik doala. Eta Mikel Laboa baita entzuten nun txikitan. Eta ezagitoi. Gero internazionalak, Manu Txao nire gurasoetik jartzen zuten, eta ezagit, ez da gehiago etortzen burua. Bentsi bertan. Nik sorotan bele daukat buruan, kotxean nola jutu ginean, erabat abesten. Eta gero etxerako bai genuzkala, Benito eta Mikel Laboa bai entzute genituen, gehiago etxean eoteko salan eta hola. Baina hori oso presente daukat kotxean nola jutu ginean sorotan belerekin. Nik asko dekoten talde bat da, Akelarre eta Itoi, zolan dien nire bi, haitxek eta amak beti entzuten ben hori. Eta gero bai, gero Kentzazpi asakoan Gernikarrak izen da bizo, apurbet bierrezkoa da, eta gero gatibu bizo Gernikarrak izen da apurbet, odolienteko usartun de hori musiki, eta bai, gero internazionalki Manutxa bai asko entzun duen dipe bai, eta langila, oin izatu kurritzen baina. Bai. Bueno, jakizue, Kentzazpiko eniaut gonbidatuta duela. Bueno, azken orduan gonbidatuko genuen, eta lan kontuak direla eta ez izan da torri, baina, bota genion, lusatu genion gonbidapena. Bueno, talde mailan, Nogel eta STR, pizka bat Nogenetik zuen proiektua, dagoeneko diskoa ere kalean,
aurten ez da Durangoko azokarik izango, ez? Glaukomak dio euskal fotokola dela ura, onerako eta txarrerako, baina laxe da. Eta, bueno, zuer taldeak euskaratik, euskal kantutik, tradiziotik edaten du. Naiz eta gerora ekartzen duzuen gaur egungo proiektu oso moderno eta freskoa, ez? Bai, ez dakit, ez dugu pentsatzen gurean, ez dugu pentsatzen zerbait oso moderna eta freskoa da, nik ez da pentsatutako zerbait, nik uste pixka nahi gabe ateatzen zen. Bai. Eta, bueno, gero egia da, jendeak etiketa hori eman diola, edo lekutxo hori bilatu dula, eta tope horrekin. Eta bai, esatezen unaen arira aurten bigarren diskoa ateratzea erabaki dugu, lehenagotik pentsatuta geneukan, eta gero koronavirusarena hasi zitzaigun hemen itzala agertzen atzean, eta aurrera egitea erabaki dugu, azkenean iruditu zaigulako disko hau dela, nogen 2020an dagoen lekuaren argazki bat, eta itxoingo bagen hurrengo urtean ateratzea diskoa, elitzatekela realidadea izango. Orduan, datorren urtean beste disko bat ateratzen badugu, beste disko bat aterako dugu. Baina, printzipioz, orain gu gerana aurkezteko... Nahi genuen islatu nola bai. Erakutsi diskoa horre. Bai, erakutsi diskoa, Alex. Aprotxatu. Asteazkenean ateratzen da esan Hori da, asteazkenean eta Donostian egongo zarete, gainera, kursal parean. Hori da, diskoak saltzen, eta, guan egongo gea, akustiko bat emango dugu, streaming moduko baten ingo dugu diskona aurkezpena ostiralen 7:00 gure YouTubeko kanaletik zuzenen, eta bertan pare bat abesti berri joko ditugu akustikoan baita. 3 edo 4. Bai, nahi ditugunak. Gaur egongo egoerara egokitutako aurkezpena izango da, streaminga, hor ari garen moduan, ez da? Gaurko saio hau ere publikoarekin egitea esan asmoa, baina... Hoi da. Eta hortik aurrera ja, aldela eta alden azkarren kontzertuak antolatzerik dagoen, naiz eta... Gira antolatua dago, oraindik data batzuk falta zaizkigu publikatzeko, baina, optimista izango gea, eta guazen esatea martxora arte okupatu egitutugula asteburuak eta astegun asko ere bai. Zuek? Guretzat diferenti izen da egiz esan asuntaz. Gu gara, oin dela, 2 urte hasi ginen proiektu egaz, eta oin hasi gara ataraten gauzak, eta just hasi gara ataraten gauzak, hori itzal hori ja gani neukido gule. Eta, hori ikusi dozuen bidizo adiez freskalipo izen zen, hori konfinamendu gara izen egin gendun bideoklip bat da, eta erabaki gendun bertan atarati jaz, guk bier bat euki gendun, jabarruen, eseterre ezagutu inbi da, zeuzelan atarain bigu, hau. Eta hortik aurrera guk diskoak eta holan ez dugu pentsa bantati egin beste, gehiago gauz pentsetan streaming bidez edo Spotifyen bidez edo bideoklipen bidez gauza ikusentzunezko bat eitzie. Eta baina beste lan bai antzeko parezido. Bueno, guk kontzertu gitxiagoaz, baina antzeko parezido bai. Bai, azken finean guk beste gauzak itxeko beste edo modelo bat aukeratu dugu. Bai, doan apur bat gehiago erlazionatute gure musika estiloagaz, dela mas urbanoagaz, eta alan dabe ezin da, koronavirusen asuntoak indozkun izan da apur bete, gauzak irgibez edo. Dara balintzatu, ez? Hori da. Eta, hor gabiz. Planak zapusteko balio esan da. Bai, azkero aldatzen gauzak. Bai, baina alternatiba asko ikusteko, bai. Nondik atara bai, eta ikusteko zelan batu hau digitalizazio hau fizikoakin batera, eta ikusten, haberse alternatiba dauzen bai, eta... Probetan bai, askotan. Hori, probetan. Esperimentoak eitzen denbora guzti zen. Hori da. Zuen eskaintza musikal hori, ez? Ikusteko, entzuteko aukera dugun, streamingen bitartez, zuzenekoak, edo, alternatiba telematiko horiek ahalbidetzen dituzuen. Lehen agian, ez dizuet galdetu ez batzu eta ez beste, baina zuek zerri kantatzen diozue. Oroar, nogenek zerri kantatzen dio, zerri kantatu nahi dio, badakit oso galdera sakona dela gider. Baina, letrak egiten dituzuenean, doinua, konposizioa egiten duzuenean. Nik usteet ez dara zeri kantatzen duzun baizik eta zertarako kantatzen duzun, ez? Azkenen nik usteet guk kantatzen dugula gure barru eusteko, ez? Eta abestitan nola baita islatzeko, momentu hortan gertatzen zaiguna eta sentitzen duguna, eta hori orduan zeri kantatu baino, guretzako musika espresatzeko modu bat. Eta geria bakoitzak interpretatu ez dela zerri kantatzen diogun. Hori da.
Aha. Niretzako be berdin. Osea, niretzako bai letrak idazterakoan eta holan da barruko sentimentuen kanalizazio bat, non ondik atara behar zaidana eta hortik atara zaidana betidanik, eta orduan horregaitik idatzi izan dudala beti. Eta hori da, igual seri baino gehiago da zertarako, edo segaitik abesten dut, ezta. Hori da, Musa ze aritzerakoan, ez, bakoitza berea dauka, ez, askotan, eta non dagoen, eta zelan aurkitzen dugun, eta zelan kontatzen den, bai. eta zelan kontatzen den. Hori da. Bai, adibidez, guri gustatzen jaku asko bai, historia kontatzen horitxi, kontatzea gauzak. Adibidez, azkenengo bideoklipen eta dugun moduen ikusten da, era cinematografiko estilo baten dago inde, bai, askotan, bai, koherentzia bat itxeko kontatzen den mezu horretan eta ikusten den mezu horretan, bai, osea, zentzu bat eukitzeko denak. Eta, holan bai, agradabelo da konsumibuteko hori, hori. Eszenografia honetan, bai zuen atzetik kortaturen diskoa daude, itoitzen diskoak, barrikada, aukera berriak, beste disko bat, hauek gertuko gogoak, neu gorriak hemen baita ere, itoitz eta beste batzuk. Berri txarrak, ez dago diskorik, ez dago CD-rik. Hor dago bat. Barika, Ikusi dut. horre ez nagoen ikusten. Badirudi berri txarrak dela, gaur egun edo igaz, ja gaur egun agian, ez? Ja iragana, ez? Iragana da, desagertu direlako, baina iazko momentu beroenean berri txarrakek sekulako ospea lortu eban, eta ez hori bakarrik, 15.000 lagun bekera gerturatzea berri txarraken zuzeneko ikustera hori sekulako erronka da eta marka. Honen inguruan hitz egin aurretik, agian bideoklip bat ikusiko dugu, berri txarrakena, eta gerora berreskuderatuko dugu ari hori. Ikusi kanturik baduen, hor nonbait ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek aztua duen, akorde minoren bat. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Katedral batekin, egalik gabe sortu ziren, abesti pusketekin. Bertako beiratetik, sartzen diren eguzkizpien, energiaz berrekin. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Ikasitakoa, desikasten ikasi, ahaztutakoa ahaztu, ta aurrera egin. Irakurtzea da, bestela idaztea, paperak aitortzen dit. Kantatu besterik, enuen egin nahi, erantzuten diot nik. Neure ahotsa bilatu, beti bestena entzun. Logak entzen didanari, ekintzekin erantzun. Lagun arteko uneak luzarazi, maitasuna egin, maite dugunekin. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Bihotzen
Bueno, hor dituzten berri txarraken doinuak, kontzertu baten erreferentzia baita ere, beken 15.000 pertsona batu zituen berri txarrakek eta hemen komentatzen ari ginen, ez? Itzelezko kontzertu izan zela, 15.000 pertsona orain batzea, inkluso, zera ez, olako maskari musuko garek ikustea be horrein ja harritzen dagoela. Bueno, horrez gain, ikuspegi, musikaren ikuspegitik, horrelako euskal talde batek, 15.000 pertsona batzea kontzertu batean, bueno, zein iritzi duzu horren inguruan? Ze iritzi auki behar. Gustora zuek igoko zenatela. Hori bai, badakit baina. Horten gehiago. Nik uste kriston lorpena dela, gaina euskeraz kantatzen aitea eta 15.000 pertsona sartzea toki baten, tras. Da, demostrazioan nik uste dut euskal artista berriei esateko jo, euskeraz egin arren, gutxi geran arren, eta gauzak ondo inda eta lana inda, badaola gauza polita bizitzea. Baten musikik ez dekolako puntzarik, ez da? Azken baten naiz euskeraz, naiz japoniaraz, nik entzutet, ez? Gauzak, hasta Finlandiako gauzak, eta entzutet, ez? Eta nik uste dute holako da kriston lorpena dela. Hori da, kriston lorpena dietzat, berri txarrak inbana hor beken, kriston lorpena. Eta bai horre bebekala ez lan inbien, hobetamendi inbien hori bai, azken finean guretzat bai, nik uste dute horien baina asko zarinetu bai berri txarrak referentat izan dela euskal musikan, eta ikusti holako grupo bat, holako dimensiotara heldu aldala bai, oin, impacte egiten dugu, eta, karo, gero, zuk referente moduen ikuste duzuz, bai, nonoiz, bueno, esperoan edo holako, nahiz eta bakizun holako niveletara eltzie oso komplikau edan, bueno. Igual musiko askontza bai, inspirazioa da, ez da? Hori da. Bai, guztiz. Batu oso hizkuntza, hizkuntza ez dela inolako muga, ez? Eta zuek euskaraz abesten duzu, ingelesez ere abesten duzu, gazteleraz ere egin izan duzu, eta... Eta frantzesez jakinko banema, frantzesez. Hori da. Baiz oso fonetikoki oso sonoridade polita da. Politatea gaizki egongo. Edozein motan be, hizkuntza kasu horretan zuentzat ez da inolako muga, bideak zabaltzeko instrumentua besterik ez, ez? Hori da, eta gero bai hori izan zunez, referentiri buruz berba egon garela berba ditzen, eske hainbeste referente da, eta gainera garai honetan danadeko zule eskure, eta ja bi hizkuntza, hiru hizkuntza ja dakizu zenin erabiltzen ja, nik uste dut inevitabli dela jartzi eta idazten, eta derrepente igual urten dinatu, igual frase bat bakarri da, edo igual ja letra oso bat itxezu, edo nok daki, baina nik uste dut holan dela. Beste esertara gine aurretik, Miriam Talavera lankideak badauka galderaren bat publikoa, ikusleen artean norbait ausartu da, eta beste guztioi ere esan behar dizugu ausartzeko, botatzeko galderak, hemen gustora erantzungo dituztela eta gure gonbidatuek, beraz, Miriam nahi duzunean, bota jaso duzune galdera. Bueno, arratsaldeon, lehenik eta behin, eskerrik asko Nogen eta bai, honea etorri zaten guztioi. Bueno, bai hasi zaizkigu animatzen, bai, zuzenean jarraitzen ari zareten guztiek. Bueno, lehenengoa, Iñaki eta Idumuren partez, bai, Nogen taldearentzat, bai, Eider eta Alex, galdetzen dute duintasunez eutsi bertsioaren inguruan. Bai, zelan sortu zen bertsio hori, edo bertsio ideia hori, ze, bueno, komentatzen dute behintzat, arrasate horrentzat, ere serkia dela abesti hori beraientzako, ez dakit. Zergatik? Guretzako nahiko ere Bueno, ez dakin antzat esplikatu pixka. Hori da. Hasi zan, 2019ko apirila inguruan, tokatu zitzaigula aierrara jutea kontzertua ematera, bestaldera, eta junginan goizetikan. Goizeko 8 herritan angeren. Montajea da soinu froga goizeko 9:00, naiz batzen noiz astezan. Eta kontrolekoak, beraiek aztia badiala eta urte gehiago damazkitela hontan, antolatzei eskatu zieten gelaren bat edo siesta botatzeko. Eta gu nobelagoak izan da, patatakin jagenon. Eta eskaini ziguten beraiekin juteko, eta utzi ziguten beraien gelatako bat gu lasai siesta bota eta lasai joteko. Eta hotel horretan bazegoen nolako terraza txiki bat atzekaldean, eta han egon ginen zerbeza batzuk hartzen, eta beraiek gitarra bat eraman zuten, eta horraitu ginen dano, bai beraien abestiak eta gureak kantatzen. Eta pixkat hortik sortu zen harremana,
Gero guk biran ere tarteka jo izan dugu bertsioa, eta aurreko birako azkeneko kontzertua Vitorio Eugenean eman genuna, gonbidaten genitun, bertara etortzea, Mago Dei eta Magu, esangoet. Bi anaiak etorri zian gurekin, eta horren genuen, bereekin. Eta kristona montatu zen, Victoria Eugenia guzti ez zuti jarri zuen, baina hola. Eta, eta gero, hor ikusten ez dineten irudi horiek, duela gutxin dugu streaming bat gaztea bidez, eta esan ziguten norbait gonbidatu genezakela bertsio bat iteko, eta okurritu zitzaigun, beraiek biri esatea. Odeiek ezin izan zuen etorri, baino Maguk bai, eta hortxe guen, oso pozik. Esperientzia positibo bezala hortaz. Bai, oso, Bueno, igual bide batez aprobetxatzen dut, komentatu diate, ez dator bat galderarekin, baino ea Nogen izena nondi datorren. Ze, bueno, nik uste bate baino gehiago idatzi dut, eta kuriosidadea handia dauki, Bai, zergatik deitzen den horrela, zen talde hori. Asko Askotan galdetzeko dago. Kuestioa Mark Elidigoras, gure ukelelista eta beste vokalista, Danimarkan zora sortu zen taldea, behasitan hor bere abesti jokiten, eta izena danez ez da, Nogenek biluzik esan nahi du, baina partida hori ezadezu jartzen, beste esan nahi bat dauke, orduan oso importantea du partida hori jartzea. Eta pixkat horti dator, Danimarkan sortu zalako, eta izen danesa daukelako, eta gero fijatzen mazate gure beste disko guztik baita izen danesa daukat. Egoain azken atera behar duguna Underaltz da, esan nahi gona danesez guztiaren azpian. Osa, pixkat Danimarkakin lotura hori daukeu, nahiz eta nik uste Markel bakarrik ondalaan, baina... Hori galdetu behar nizuen. Egon zare sekula, ez kontzerturik ez. Ni ez. Beste galderarik ez dagi dagoen, Mirian? Momentuz ez dago beste galderarik. Zuek bere moduan, kolaborazio horrek, ez? Beste, gainera ikusgarritasuna ematen dio taldeari, ez? Beste batzuekin aritze horrek, ez? Beti, froga modukoa da, baina oso aberasgarria, ez? Eta a priori horren, musika estilo edo... Desberdina. Musika hori lan hastea, eta... Aberasgarria. Zuek eseterrek edo, beste zuen taldeetan, aukerarik izan dozu horlakorik, egiteko, bai. Azkenengo abesti zen justo dupla gazitzen gu, eta dupla esetu gendu zen, nik lehenengo bidera zentzune bazen irrati zen, nahi duena izango naiz kantiegaz, eta flipeizten, esanean, eta hau euskera zeitzen eta justo gu bai bardin egiten, eta orduen, ez da gizaren zinen nasko horatzen zara zinen kontatuen dupla gaz. Eurek eizkuen berba olatu berriarako. Puede ser. Baina, atara gendu neurekaz egize da, atara gendu neurekaz kanta bat badatorren remix bat dana, euren kanta baten remixa, olatu berria ditzen dana, eta hor bertan gauz, olatu berria ditzen dugun, hori, Sakara, Kainakai, Dupla eta gu, garenok apurbet batu garela olako musika urbanoa eitzen. Eta bai, aukera nahiko eukidoguz bai, eurikaz, bai. Eta, atara eta ez dauzen natan bai egongo direla baten beste batzuk oinoko zindirenak esan. Spoiler. Oinoko zindirenak esan. Badator. Bai. Noiz daukaban aukera hori, ezagutzeko. Musika urbanoa aipatu duzu, gaur egungo musika. Egin dugu ibilbide bat, ez pizka bat tradiziotik hasi, belaunaldiz, belaunaldi, kantagintzaren inguruan gure egunetara arte, ez? Eta etorkizuna, gaur egungo musika eta etorkizuna begira, aipatu duzu, trapa, rapa, kainakai aipatu duzu baita ere, euskal reggaetoia egiten dagoen, neska gazteiztarra, ez da? Bai. Musika urbano esaten gu, baina musika urbanoa zer dan ez dakigu oso ondo. Orduen da... Definitu hasi, hortik. Hor sartzen gara kriston tinglauen. Orduen, hobeto, nik guztien asko esatik popa dela. Popa da. Azken baten popa aldatzen doa urte urte eta denboraz denbora, eta ointeko gune reggaetoi etrapat hori dena, popa da. Eta behitu hor dau. Kainakai gaz bai relazio oso handitzen dugu. Iratxe ezagutzen dugu guk, egon gara bera gaz baten baino betan, eta oso harreman estu deko gara. Eta nik uste bai badagoela, hori lekutxue oin olako musikintzako, justo dabilela egiten. Adintarte honentzat bereziki, uste dozue?
Esan duten moben, adintarte honentzat erreza bada, ze gauza asko streaming bitartez itzen guztau lan, eta orduen mobilegaz oso, eurek holan jaio izen die, ezta? Mobil eskuen beti, eta orduen eurentzat erreza bada. Entzuti holako musikia, edo holako musikara heltzie. Baina, alan dabe, ikusten dozu estadistikak, lehen komentetan moduen, eta danatarik ikusten duzu, bai dekogu 24-24 urteko franja bat bastante importanti estadistika, behintzat estadistikatatik ikusi aldana. Baina aktiboak dienak Bai. gazte. Vale. Zuen kasuan lehen beha esan duzu, analitikak jarraitze dituzuela, badakitzuela gutxi gora bera zein da zuen jarraitzailearen perfila. Bai, bueno, programak Gazteak hoi esaten du, sinistin beharko da, ez? Edo importantzi gehiago emango duzu ez, baina bai, hoi esaten da. Eta gazteak badaude. Gazteak badaude, baina... Hogeita hamar. Bai, pikoa ikusten da, bera gutxiago bezala. Aha. Proiektu berrien inguruan, kainak aipatu dugu, reggaetoia, trapa, popa aipatu dago aditze, baina bueno, ez dakit nik dana, esotean, pope zera asko ez daukana, roka, oso zabalak dira. Arrazoirik ez zaio, falta, 60an popa zana Beatlestan, gero Michael Jackson pasatu zen, gero Lady Gaga da, eta hor evoluzio bat dago poparena. Orduan, hortxe dingu. Hor sartzen gara, ez da bai da... Bai. Gura falta zego. Aipatu beste proiektu berri bat, edo Peiorena, aipatu berran, Zetak, bebai dala oso, azkenengo urtean ateratako diskoa, eta badira beste 11 estilo, musika, euskaraz, aberastasun hori badaukau. Era bat, nahi ilusioa da nahiten dit, olako gauza berriak, batez ere jendea ikustea ausartzen dela. Baina arte bat zauden popa eta Euskal Herrian bai izan da bizkat, erdi tabu, ez dela. Euskal rock radikala eta gero bai, popero deitzen zitzaizun, kasi... Espektiboki ez, Era bat adoz. Orduan, bai, hain ikustea jorratzen nahi diala beste kanpo hauek ere oso aberasgarria eta polita iruditzen zait. Aztu gabe, roka eta niri asko gustatzen zaitela eta hortik natorrela. Baina horiek aztu gabe, iruditzen zait, denerako lekua dagoela eta gehiago esango nuke, guztia animatu behar dela, guztia bultzatu behar dela. Nik gogoan dekot, behin egin gendun prentzaurreko bat, justo duplagaz, kainakaigaz, aneguriagaz eta latxula potra eta ez dakin hor gehiago egon zen. Eta galdera bat eizkuena izen zen, baina holako musiki eta trapa eta reggaetoi eta hola, euskera zitxi ez da artifiziala, eta zagetxik izango da artifiziala. Eta beti, ja, hortutik dekot hori galderi denpora guzti zen barruen, eta artifiziala izango da, artifiziala itxen bazun. Natural etxen bauzun, natural izango da. Gainera, ikusten da tendentzi natural bat, bai musikan gaztea entzuten bauzun, eta ikusten da tendentzi natural bat, gehiago elektronika arantza edo soinuek behintzet, eta asko elektroniko arantza joaten, así que ikusten da tendentzio bastante naturala bai badala. Bai. Eta ez tekola inungo... Bueno, geratu barek aurrera egin behar dugu, baina Mirianek badauka beste galderaren bat, ikusentzulek botatakoa, beraz aurrera Mirian, nahi duzunean? Bai, hemen txata dago, galdera asko dauzkegu hemen galdetzeko. Bueno, guain ikusi de komentatzen nahi zeatela izen desberdinek ateatzen nahi diela, ez? Eta galdetzen dute, aber zeinekin gustatuko litzaizueken kolaborazioaren bat egitea. Bai, adibidez, esaten dute batez ere, bai, euskal abeslari, euskal talde, bai, aipatu dituzuen horietatik, aber dagoen baten bat gustoko dezuena eta gustatuko litzaizuekena, bai, kolaborazio hori ikea. Bereziki baten bat esan behar aldin bada bereziki pentsatzeko rato bat eskatuko. Bai, neupe, bai. Ez da, para larre, hemen telebistan badakitzu eta zuzenekoetan ezin da isilune luzerik egon. Ez dakit, nik uste dute nahiko zabali gauzela edo zertarako, orduen guzteu, mundu guztia azitxe guzteko jakun, hori lan da. Baina bai, hori da zabali gauz guk edo zertarako, naiz eta egin ETS egaz edo nogan egaz ingo bagun, igual amendik ataratu. Baina bai, nik zabali gauzela edo zertara. Bai, edo zertara. Bueno, hortan be mugarik beraz ez tozue jartzen, ez? Igual mendik sortu behar da, horrela kolaborazioa, ez? Nik uste dela gu izarorekin kantatu genuen,
zeinekin gehien dugu. Gutxi batzukin ditugu. Ez dakit daño... Kageitanekin Kageitanekin baita. bai, Aritu zara. La Modarekin ditu gea, Xabi Solanorekin. Hoi da, baita. Genuen, orduan, guztiarekin aurrera. La Modarekin ere, planteatzea. aritu zarete, La Modarekin egin genuen abesti bat, bai. Aha. Bereek parte hartu Bai. zuten gurekin. Gonbidatu genituen, honea, gaina denak etorri ziren. Bazkaltza jo ginen elkarrekin, da. Mhm. Gainera asko ikasten da horretatik, ostetatik, bai. Osea, bitxu, eta gauza kurioso aportan dire, bai. Adibidez, duplaken duen itxea ritpuño gaz, eta, bueno, osea, mezkla arraroak izan aldirenak hasiera baten, gero ikusten zure, ba, gauza politxeko portan direla hortik, bai. Vale, ez dakite Miriam beste galderarik badagoen. Bai, bueno, komentatzen duzu eukidezuela aukera, ezta, lan itxeko beste talde batzukin, eta hemendik galdetzen dute, bueno, nik pixkat usteet orokorra dala galdera, Aber zer sentitzen dezuen, eta kaso galdera hau pixkatxo badaula, baina zer sentitzen dezuen abesterakoan eta eszenatoki gainera salto egiten dezuenean. Karo, zuen taldearekin eta zer esanik ez, beste kolaborazioren batekin, beste talderen batekin egin behar balin badezue kontzertua edo, nola sentitu zeaten eszenatoki gainean eta zer sentitu dezuen? Kakaitzeko goa. Ba, hori Galdera beti, sakona. kontzertu baina beti kakaitzeko Kakaitzeko goa. Hori holan da, baina gero bertan ganien, Subidoie. bideoie transforma, Adrenalina. ni beti zen, ni transformaitzen, eta ikerreketan ni beti zen dugu ardina, transformaitzen gara. Sartzen gara horre eta ja enaz aritzen diola, ja beste zeu zer naz. Eta ja egoa da gauzak entzen jatzune, eta ja hor zauz, eta eitxezu dakizune, eta ez da. Igual transformatzea jeistezean, ne? Claro, Igual, puede ser. hor Baita. gorantzea, Egize aritzen da. diola, benetan. Igual ala da, Ez da. Nik beti pentsa dizut al revés dela, igual demoniño bateko lan positzestela Ja. edo zeu zer, baina ez da. Bai, nik uste, holtza gaina egotzezanen, bueno, ni hasieran kriston nerviosa egoten naiz, bueno, gu daukeu igual ritual bat de 15 minutos, igo aurretik, eta bai, osea, isiltasun hori estenatokia atera aurretik, batez hola antzokitan eta hola, aurretik daun isiltasun hori esate izuna, minutu bat, eta bazoaz, da, dena garea, ai ama, jazta. Baina gero atatzea, eta nik uste gala askatasun sensazio bat, ez dela, osea, aderatzen ez du dena, eta listo. Eta kasu horretan- dituzu 80 kontzertu urtebetean, da 80etan egongo zea lehenengo abestiaren aurretik Bai. nervioso, baina Hori da. egin sartzezeanean ja dana juten da, Ya eta está. hortxe zabe. Eta nik esango nuke gainera, hobe nervioso egotea. Bai, Bai, punto nik bat, uste- bai. Reakzio punto importa, hori. importa zaizunaren Bai. seinale eta Bai. ilusio Bai. zaizunaren seinale. Bai. Alerta Eta gero, puntu ongo Hori izaten da behintzat. Bai. Bai. Hori da, alerta puntu hori eukitzea importantia da, bestela lo geratze kontzertuen ez da idea ona. Zu lo geratzen basara bestean. Horregatik. geratuko dira. Bai. Eta gero, estenatokiak eta estenatokiak egongo dira, ez? Bai. Euskal estenan Bai. egongo dira estenatoki batzuk oso Badauz imponenteak batzuk. imponenteak eta badau, ez? Ibilbide horretan zuentzat, olako estenatoki... Adibidez, nahi okurtzi zaitena, lehenengo etortzen labura pa, abenduak sortzen jotzen dugu Euskalduna jauregin Bilbon. Ostras, nire ustez, guretzako da, denontzako... Nire bizitza, nire ezagin nolakoan. Nire naize, baina iruditan tabla ez dut ikusi, izan ziguten estenatokiara kristona handi osa dela, hiru estenatoki bezala jarraien, Victoria Eugeniokoa 2 aldiz, horako zerbait, eta nahi horrek bai inponitzaitela pixka, eta are iritsi eta ze feeling, baina bai. Osa, gero dauzkazu baita kontzertu batzuk, kutxunek bezala, ez, edo bereziki gogoratzen dituzunak, faktore askongatik, baino... Eier, baina olako kasu baten, adibidez, Euskalduna doienien nogen, egun bat lehenago jan zaudete frogak egite dituzue, edo dena da zuentzat egun bateko kontua. Goizean iritsi soinu frogak egin, argi frogak egin, gainerako guztia eta ja kontzertuera saiazte. Normalean Egunean bertan. Bai. Izaten da egun osoa zarela horta, eta... Baldin eta ez bada leku bat oso berezia, igual festivalen baten, igual. zerbait antolatuago baten, ez zaudena zu bakarrik, igual bezperan jumarezu soinu froga egitea, gero 5 talde jarraian daudelako, baina bestela egunean bertan. Eta Iderrek esadezunaren arira, ni adibidez, imponitu gogoa sentitzen nintzen Victoria Eugenia baten, horako teatro txikiago baten, ondartzan jazaldian jo genuna baina. Bai, gaina horri irudik ikusten nahi. Horregatik, bai, gokoratu nahi. Igual, 5 aldiz jende gehiago zeon, baina beste sensazioa gazu, ez dakit, observatua izaten naizeana, denak daude, denak gaina oso gainean daude, eta ez dakit. Bai, nik uste desberdin gala
batez ere nabaritzen dara toki bat ireki danen edo antzoki itxi bat danen. Ze, klaro, antzoki itxitan, balen esan eten isiltasun hori da batera horretik, mundu guztia hola zai, bakoitza berezean eseita, eta karo, zure helburu baldin bada, jendea zutik jartzea edo jende ondo pasatzea eta normalain eseita baldin bagare, gaina euskaldunoi, pixka kosta egiten zaigu, martxa hartzea. Eta adibidez, Jazaldiko kontzertun, urduri genden baita, baina ikuste duzu jendea daula, ikuste duzu jendea zutik daula, gogotxu daula, aurpegik ikusten dizkiezu, eta desberdina. Bai. Bueno, ea noiz bueltatzen diren horrelako irudiak berriro. Zuntzat, zuen proiektuarentzat badago eszenatoki edo estena konkretu bat, hola oso? Guk proiektu negaz ez dugu zen beste eszenatoki ikutu bai batzuk importantie, baina nik beste proiektu bat eukin dut esenakaz, bai gogoratzen dut bat imponidu doztena asko, izen esan 40 minutu roke baten, gainera azkenetariko kontzertu bat zala, hainbeste jenti ikusti eta hainbeste, osea, karo, imponidu ditzen dugu bastante. Baina, ez dakit zuk ez dakit pentsatzen duzun narit. Nik uste hemen Euskal Herri jendeko gula kriston abanikoa gonena. Osea, aldozu gaztetxe baten jo, edo aldozu hori Victoria Eugenia baten jo, edo Kafe Antzoki baten, edo Bilborrok baten. Eta nik uste danak dekela xarma punto bat, no? Osea, ez da bardine, jotie baten edo bestien, baina dena deke xarma punto bat. Eta hori zuk esaten zune, gero asko baizen da gauza emozionala deko zune kontzertu horregaz. Hoi da. Osea, ez da hainbeste non joten zuen, baizik eta ze sentimendu gazurtetan zaren, edo zer eukizun hor, sabes? Bai, gaur egun ez da ikuslarentzat, ez da joatea toki batera eta ikustea, da bizi dozun esperientzia, eta gauza bera eszenatokian dagoenari ere gertatu gako, ez? Ze askotan entzun da Euskal Salea oso hotza dela, badirala plaza batzuk oso horrak egiten direnak, ez? Hori ez dakit egia den edo ez, baina hori zuek jakingo dozu ez, baina hoba inor. Ez gezu inor ofenditu nahi ez da, baina... Guri bai tokabatu izan zaigu, publikon gana iristeak kostatzen zaizuna. Igual ikuste zuela bai buru emoitzen nahi dela, baina bare plaza batzuk zaiagok dienak, eta jendei gehiago kostatzen zaiona, pixkat iniziatiba hori hartzea, askatu behar naiz, eta nahi deten nahi barret lasai. Zortzigarren abestira arte, baina zortzigarren abestira... ez da era bat hasi bezala. Denetik da, baina toki guztietan bezala pentsatzen. Euskal Herritik kanpo? Baita, berdine. Esperientzia antzekoa. Antzeko parecido. Japonen kenduta dana brutiseko daudela. Baina bestela antzeko. Bestela antzeko. Baita, lehen esaten genuna, ez? Bakoitzan sensazio pertsonal horiek, ez? Igual zu kontzertu batea jutezea, a ber ke hacen, edo jutezea kontzertu batea ikusteanetan, entregatu behar naiz a tope. Orduan, depende. Eta askotan, igual artistientzat dan bidie eta publikoentzat dan bidie ez dela bardine, igual zu geratzen zara kriston lur jota kontzertu eta mierda de concierto, baina gero publiko esan dugu, la hostia. Igual leku pasetan da. Edozen mutan bez, zuen generoak badirudi, dantzarako gehiago laguntzen duela, doentzat edo? Hombre, bai, eta ikusten da, nik gobatzen dut esen kontzertutan behintzat jentie mugidu ditzen da. Bai, emodetzu sorokeria purbetan... Bai, penalti pare bat enguz, bai. Hori da. Bai, ez, baina holanda, osan nahiko... Irudiak ikusten ari gara, Kontzertu emateko, ez da gize kontzertuko... Hori da, Bilborroken da, hori. Ez, hori da... Bai, hori Bilborrok da. Bilborrok da? Bai. Ez, hori gazteako da, no? No, hori Bilborrok da. Ez dakit. Bai emoten dugu, gentientzako olako, ez da izan izango da, baina bai, olako ganberrismo puntua bai badeko gules eta anime bitxengu jentie bai apur bete itxen, da, baina bai dago jentik, ez da ben askorik itxen. Zuna muitzen, bere metrokarratetik. Hori da. Quieto parado. Berak bai, hanka mobiru, hori txema da beha posik. Baina, gero badau jentie bai, holan disfrutetan da bena musiki, orduan ez da txarto, bez? Azken finien, hor zauz eta alimentatzen zara publikoan energia horregaz, nahiz eta, jentie geldi egon edo... Kasortan aintzat hartu behar hor dagoela, ez? Hori da. Zer gaitxik dago. Hori da. Beste galderaren bat ere badauka Mirianek, Mirian nahi dasunean. Bai, hor ikusten zaizue bideoan eszenatoki gainen zaudetela eta ja, kuriosidadez galdetu dute, ez?
aber kontzerturen baten, bueno, bizi izan dezuen bizipenen bat, bizipen kuriosoren bat azpimarratuko zenuketen. Buah. Eta uste galdera ona dela, eh? Bai. Oso ona. Bueno, ni gogoratzen naiz. Iderri behin aztu zitzaion, nungo, no? Behin baino gehiotan, ez du nahi esan bar, justo baino baita, izan daike. Bai, joe, nun izan zen, Elorrion. Zuk esan duzu bestea, bez, eski behin baino gehiotan. Elorrion aztu zitzaiten nun gehiotan, eta nahi gabe esanon, Elgoibar, hola, así, por echar algo, eta esanon, nahi ama, ez nahi. Eta gero, beste baten, Beste baten kanta erdian buelta eman zuen. kantardin eman un buelta, eta gure bateria jokine izan nion, nola da herri, osea, ez zait etortzen herri honen izena. Ez da, ze? Osea, jokin esaiaztu herri, Eta ez dakit azken esan nun. Ez dakit ez da nuntzan. Nik esan behar nun bizipena, estenatokia pertsona bat igoztanen behin. En plan gaizki. Bi aldizki. Bi aldiz igozan. Bi aldiz igozan. Frantzian... Eta Bai. Bai. Zalea dira de montarla un poco. Bai, de liarla un poco. Bai. Eta, de repente... Antolatzaietako bat, zan. Bai, nire hona besten, eta de repente ikustet pertsona bat hemen, eta ni, ze? Eta, ez dakit uste tolatzek esan zion, afuera! Juntan olatz hartu zon, eta, ala, afuera. Baina, osea, momentu hortan nire duintzen como, Eta, bai, etorri zait ez dakitza. Nik uste kontzertu bat dekote eta supe ikiko zu kontzertu hori fijo gure notxe bertan, Santurtziko kontzertu egin dune. Taberna baten egin gendun, gure bateri jolien Landerren tabernan egin gendun, eta hori izen zen, niretzat nik ikiduten kontzerturik raroena. Bai, raroena. Eta holanda, izen zen, taberna bete izan, hasik eran umiek egon ziren aurrien, eta guk ez gendun euki plus 18 zen. Orduen, hori bakarrik adote izan. Baina, orduen, hasik eran umiek aitxeta amaz, guazen egonda Iker Oianetani, claro, ume asko hor eta apuroa esaten, ia umiek aberre aldien altzeu, seguke, gure bartulak eta danak eran ondu zen, supersokos konpatxaran eta movida guztize. Eta orduen, izen zen, mesedez, zuen, gurasoen ardurapean, baina bai, eta hori da nik daukadan kontzerturik impactantena, igual, bai. Bueno, Xabi, ez da nik beste galderari dagoen, badirudi ezetz, eta nik uste honekin amaierara iristen ari garela dagoeneko, ordu beteko saioa egiteko asma geneukan, eta ordu betera iristen ari gara. Bukatzeko hori bai, zuzenean ikusi behar zaituztegu, Xabi eta Aritz. Nahi badozue, agurtuko gara, zehozer geratu bajatzu esateko esan orain, ez dela isildu, eta kantatzera joan zaitezte, ez hori. Guzteratu gara. Bai, nahikoa esan duzu. Hasieran zalantzan zengozien, zer esan, baina, ondo joan da. Oso ondo, eta oso guztera. Bai. Zerrik asko, Xabier, zerrik asko Aritz. Gu solasalditxo bat apurtxoa luzatuko, zue prestatzen sarien bitartean, eta gerora zuzenean ikusiko eta entzungo zaituztegu. Zerrik asko. Mila esker. Suerte. Eskerrik asko. Bueno, publiko barek gauz, eta bestela publikoak txalotuko guen, txalokituko zituen Xabi eta Aritz. Bukatzeko, nogen, berriro ere bueltatuko gara zeuen disko berrira eta aurkezpenera, lehen esan dugu kontzertuak, promozio momentua daukatzu orain Eider. Nola saltzen duzue, hortxe daukatzu kamera, hor argia. Ontxe erakutzi, nahi baduzu. Gaina, esan behar dugu, gure ukelele jotzaile Markelek eramaten duela beti diseinuaren, así que mendikan besarka handi bat Markeli eta bere lanari. Bai. Lan fina indula. Lan fina, hori da. Bai, fina da. Eta hori, hauxe, ateratzen da aztarako 25, eta azte azken hontan, baina, bihar aste artea daia, ez da? Bihar gaueko 12 ja, entzungai jongo da, plataforma digital guztitan, eta diskoa aukiko dezue gure webgunen, eta bestela baita Donostin egongo gea 3 egunez ostirala, larunbata eta igandea diskok saltzen, merch berri daukeu, gero ez dakite hemen esan daike, baina garagardo batzuk atera ditugu baita, nogen garagardo, gurasontzako. Eta hoxe, espero biran ikustea.
Bai, hori da, Hortik aterako ditugu datak. Datak ez ditugu atera, datorren astean anuntziatuko dugu Underalteko lehenengo bira hau. Eta hori, etorri agurtzea, etorri dantzatzea, aldan. Herri desentetan ibiliko gea, osake. Bai. Babestu kultura, seguru da dela, babestu bertako langileak, gure teknikoa ere mendi bezarkada bat, urte gogorra izan dutela. Eta ber pixkanaka bueltatzen gara normalidadera. Bueno, hor dago eskaera eta erabat bat nator zurekin, babestu behar dugu kultura segurua da. Eta ez bakarrik zuek holtza gainean ikusten zaituztego, baina atzean jende asko dago, teknikari asko, laguntzaile asko, eta horiek guztiek ere bizi behar dute. Hori da, bueno, orain ez dakit Mirianek galdera bat duen ja amaitzear, azkenengo galdera. Bai, bueno, nik usten dut, guain galdetzen nahi dia, kuriosidadez, ez da, zuen hemen zaudetela eta oso pozik dago jendea bai zuek hemen ikusteaz, galdetzen dute, ea nola hasi zineten musika munduan, ez? Nola elkar ezagutu zineten, eta pixkat, hasiera hori, ez da, nola eman zen. Azkenean euskal talde bat, berria, gazteak, eta guzti hori orduan badute kuriosidadia. Bale. Hasiko naiz, venga, ez dakit, nik musikarekin betidanik eduki lotura, zinintzan gitarra ikasten duela pilo bat, eta gero Marken laguna naiz betidanik, orduan Markel eta bio, kuadriakoa gara, urte asko eta asko egin ditugu elkarrekin ikasten, eta hor garai bat iritsi zen Markel juntzana esan bezala Dinamarkara Erasmus bat egitera, ni hemen gelditu nintzen, eta handi bueltatu zen abesti batzuekin, ez dakit, Bizpahiru zian. Eta jakin da, nik ere gitarra jotzen nula eta musika asko gustatzen zitzaidala, gerturatu zitzan, esan zian, bida, hau daukat, nolengo, eta horra zibinean, elkarrekin abesti horiek jotzen, eta aurkitu genuen Ane Negeruela da, Lazkaotar neska bat, gure lehenengo bi diskoak bera grabatu ditunak, eta 2018 urtera arte gurekin egon zana. Eta berarekin nahitu ginen jotzen, trio formatoan, hasiera batean, gero sartu ziren Olatz baxuan eta Jokin baterian. Eta 2018an eman zan momentua, Ane ikasketak eta musika balantzan jarri zituen. Eta berak betidanik nahi izan du medikua izan. Eta lortu du, así hemendik besarkada bat eta gure zorionak. Eta orduan berak gaina polita da, zirkuloa itxi zan, eta berak aurkeztu zigun Eider. Orduan Hanek utzizun taldea por todo lo alto eta ekarri zuen. Eta ni sortu nintzen. Bai, eta nik uste el resto es historia, ez? Esatean bezala, nahi deitu zidaten, hanek idatzi ziten, esan ez, talde baten zebilela eta usteko intentzioa zeukela, eta ni txikitatik ibili naiz eta musika mundun, Lazkaoko musika eskolan, eta hor beti lagun arteko gauzak iten, eta Hanek proposatu ziten egun baten lokalea jotea eta beraiekin ensaiatzea, eta orduan ezagutu nituen hau denak. Hor anekdota bat super polita. Eider taldean sartu, baina 2 urte lehenago koinziditu genuen kontzertu baten. Handik jakin gabe historiak nora eraman Eider jakin gabe. Eta koinziditu genuen. Egia, txampiño bien. Unibertsuak. Bai. Beraiek, ginen zuek, gu eta beste talde bat. Eta, baina, Eider jakin gabe, eta gero 2 urte eran dugu, de repente, ahi ba. Ostras, que... Nola dian, así que umeak denekin ondo eman bazpare. Bazpare oso importantea. Eta musika gustatzen baldin bat zaizue, tope, lan hain, junta lagunekin, aldezen modua, lokaletan, sortu zuen abestik, zuen musika, jo bertxiok nahi ez zuena, baino, animatu. Eider eta Alex, eskerrik asko zuei be. Plazerra izan da, zuek hemen egotea. Sorte hon, zeuen disko berriarekin, sorte hon datozen egunetan, asteazkenetik aurrera Donostian, egingo duzuen zuzeneko hortan, eta diskoen salmentan, eta espero dugu, lehen esan duguena, lehen bai lehen zuek ere estenatokian ikustea. Hoi da, mi esker. Mi esker zuei. Eta zuzenean, joango gara STR-ren kantua entzutera, eta ondoren ja, agurtu egingo gara. Beti hor zai, beti hor zai, beti hor zai, beti hor zai,
Beti hor zai, periol nahi, ez dut hau nahi, negar malkoa dustutzeko ere ez naiz gai. Beti hor zai, periol nahi, ez dut hau nahi, ez dut hau nahi, ez dut hau nahi, geldirik nire zuloa. Geldirik nire zuloa. I'm addicted to this shit, eh. Calling lagun minak, I was burning with my kids, eh. Beti ribar ez da triste, baina ikusi ez duzuna, hain itxusia bakarrik nahi du irte. Nahi baduzu ebozkora joitzali, bihotzaren barrutik gabiz kantari, nahi baduzu ebozkora joitzali, bihotzaren barrutik gabiz kantari, geldirik nire zuloan, zeren zai, heldu idazu irritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, naiz dantzatzeko gai, berriro zai, geldirik nire zuloan. Zeren zai, heldu idazu irritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, heldu idazu irritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, eskegizazu soka non nahi, kiribildu lepoan goodbye. Ez naiz gehiago sufritzeko gai, zenbat min, zenbat jai, astebururo alkoholez blai, begila osoak beti super jai, hilda gaztaroko mutila laia, geldirik nire zuloan. Zeren zai, heldu idazu irritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, naiz dantzatzeko gai, geldirik nire zuloan. Zeren zai, heldu idazu irritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, heldu idazu irritik gaur naiz dantzatzeko gai. Heldu idazu irritik gaur naiz dantzatzeko gai. To the sky, I'm on my right, feeling nice, lose the tension, feel alright. Bueno, hor zen dituzten STR, zuzenean, eta bereekin iritsi gara amaierara, eskerrak emateko unea orain, eskerrik asko Mondragon Unibertsitateko UESiko fakultateko ikoko ikasleei, hemen aritu direnak, errealizazioan, baita hemen kamaralari lanetan ere, eta zuzeneko hau posible egin duten guztiei, eta baita ere eskerrik asko Amirian, Aitor eta Arizmendi ikastolako taldeko guztiei, batu eta proi metodologia abian jarri duzuelako eta olako proiektuekin metodologia hori gaztengana iristen edo iritsiaraziko dugulako. Eta ni neu eskerrik asko hor izan zarien guztioi, eta horrengo arte, horrengoa noiz den eta zein gairekin gatozen. Agur!